María Pilar Elustondo Calzacorta. Vale. Noz jaio zinen? Uztailan 27 1952. Eta nun? Berritxun, etxin, lehenako era. Eta etxin jaio zinen, eta gero arrazkero nun bizi zen? Beti berritxun. Iketzen egon itzen tenpori zen ezik, klaro. Bueno, eta esan duguz, erlixentze jarduera edo ekintzatan hartu esun parte, zinegozixe izan zinen, ez da? Bai, urte... Zeintartetan, Rodolfo, minazin egizu, 2020, izelek 16 geire, edo geitxiko eta laurezk ez dakit ezaten. Bai, hori bai, 1900 da larogeta malautik edo amabostetik ez dakit, baina hoxe ze legislatura zen, badakit 2000 egon itzena, hori badakit. 2000 eta zenbatan? Enakordetan leire, ya me puedes perdonar. Lagurtein, ebazan betiko modun, badakit 2000 egon itzena, igual era del 2000 al 2004, ez dakit, nago goratzen. Yo dejo pasar esas cosas. Eta esan duzuen klasik emotzen? No, klasik ez esan, Gero, inigok esan da modun abez batena, da gero, zera esiketa fizikoko talde batena, partaide eta emoile, bisek. Hor zeman aldi bat ezari aztin? Aztin bidider astelena eta egunetan, ordu bete. 8 beratzixeta, 18 emakume. Eta zer etxeo zuen? Lehen ordu berdixe, jonek eitzen dau eta ariketa fizikuk, da memorixiantzat, eta lako gauzak, eta gero, bigarren ordu berdixe, 8 txerdiztati beratzixeta, lusaketak. Una especie de yoga, lusaketak. Bai. Orduan gorputzeko atal? Bai, bisek lantzen duguz, bai. Bai. Alderdi gorputz fiziko. Hori, eskola honde? 6 urtetik 12 urte egon zinen? 6-tik 12. Ja, 12 urtaz markina, pasau nintzen. Zeu ninduen. Non zarte markinen? 6 urte inabazan, zelena zan quinto irrevalida, cuarto irrevalida, quinto irrevalida, del 2000... A ver, 12 urte askuman nintzen, 52 txik. Eta gehi 12 izango di, 52 gehi... 74. Orduan, 74 arte, zelik. Bai, perfecto, 74 azazin nintzen gero ejerzitzen irakaskuntzi. Eta ze gaitxik gaine urtenera azkarra guztien dut berretxuko eskolatik? Izatotzut inigo, zera, una tal Maripaz Pescador, gure handere inoizen zana, barek ezautzen nire gure zuei, pues que ikustozte zela kapaziatik edo, zera beka bat emon eta batxilergo bat eitxeko, berritxun jarraitxu biherrin. Eta batxilergo hori, markinen hau lehena mugetan Berakruzen, eta baraxe da orteixi nire gure zugon hartu ben, naukon hartu naban, da junizen markina. Ordunek txikitxetik aztenan zure bokazioa. Bai, hori txikitxetik, Hori super txikitxetik nire bokazioa irakaskuntzian haze. Geitxa esango zut berritxun gaztertxu nintzela, esango zut 15-16 urte. Hasi nintzen ja eskola partikularrak emoten, lehenengo neure etxin, eta gero zerin abadien, hau San Kristixi saloi esateako, nan ganien. Ezautu zen du, intxeta, Jesus pilo bat berritxuarrei, emotze denik partikularra eskolako deberik geitxen, edo bezera bateko lanak geitxen betxu. Kaso baten anekdotiko, akordeten adibidez, Imanol zentraleku, pentsau zimat urte din horra nahi zutezan,
Aretxei zelan lehena zan mame, mimomut erakusti, zelan aretxei horretxek erakusten egon nintzen da. Bai, ze gero, ja nauzi xauei, pentseu nun gau esan, hau Miguel Ángel Barona eta Jesus Mari Jespu izatotzau. Zaizar da, kintxa bardineko izin kalboneko anaixa gozito, horrei da noibe, eskolako lanak eitzen, buruket, problemak eta horre gauzok. Baina beti guztu izagate. Da orduan, eitzen aban, etxin, urte barrun, Kasparren egin. Baina gero, udan, oseko beratzi izan hasi eta permiso eskatu notzen abadiei, eta antxe San Kristixan. Bueno, San Kristixan, zangoiko saloien. Aprobetxeo bizte, lokala. Bai, da, hoxe, mai edarrakin, de primeran, bai. Da pilo bat ikasle okitzen, guztu bitxeaten da. Ze gogoratzena, zera, amaitxuna banin batxilergu, gure batxilergu zan geixen bat enfokaute administrazioara. Nire lagun asko ganera, bankuetan da, notarixetan da, holan kolokauzin. Nik lehenengo tinauken argi, magisteritza juti nahi nabala. Da nire etxin, haitxek eta amak batez miak, hendu izu hori burutik. Magisteritziana. Ze bialduko zeitzue badakizu lehena esan oigo modun. Bialtze zeitzuen, Zamora edo, kanpora. Bialduko zeitzue urriña eta kendu izu. Ez amanik, orduan esan izaten, handere maistri izaten zen. Nik haman maistri nehioti zen. Baina, ni maistri nehioti zen. Eta hainoken argi, amaitxuna banin markineku, markineku izaten zen, kuarto irrebalida, Valladolid zen etxoskuen rebalidi, da gero, quinto y sexto, da beste rebalida bat. Baina, klaro, zalako geixen bat enfokaute, esatzen mekanografia, takigrafia, estenotipia, holako gauzak ofizinetako eta pentsaute. Niri magisteritzako, horren bestena banbiko, baina inauken argi, da urte urten angua maitxuna banin, zera junitzen, Bilbora junitzen, magisteritzaik ez da, zentro pribeu bat haintxe, zer indautxun duen Las Teresianas ditzakuen, daintxeine bazan, magisteritzako 3 urtik. Aprobetxe unaban bide, arako beki moztien, Ze, klaro, beki emote benin, izate zan, zuri mototzu beki, baina baldintza batzu bete bizuz. Hau da, ataten ez pozu nota konkreto bat, ataten ez pozu not, galdu itxozu beki. Eta segun ze nota atatozun, emototzu kantidade geixia edo gitxia. Da, nik ikusirik asko bebaginela, da etxeko sakrifizi zuten mile gauza, horreta isik, beki azkarretxu nahan azken arte. Geixa zangotzut, Berakruzen, markinen, zera mekanografia erakuiztozkuen. Eta bertan hau zan idazteko makinak. Baina, ikusirik, beki eta nabala baina nota oso honaz, erregalgo zen idazteko makina bat, una makina Olivetti. Nire posa. Baki zerran hori zautzeko izetiak ordeten atxatorri nitzenin, la mayor joia. Klaro, balako anekdotak politxek izen dize, ikustozu azken baten, esfuerzo baten ondorixu izen dizela. Bai. Eta gero txatotzu, magisteritza junitzenin, hanbe, mantendu emizen duen noti. Han gehitxuak osta jaten ze. Ni beti izena makala, ciencias matematikan. Letras nehiosun dana, baina matematikan, eta, klaro, nahiko gogorra, ja magisteritzan, da beti bebiltzen itzen bost eta erdi, da, baina rankeando beste asignaturak altzeto zen ez asko, konpensa gozten da, orte ezi magisteritzi behin aban da, beraz batera juten itzen, eskolari idiomaza, ingelesaik ez da. Ze idioma beti asko guztu bat ez da, Berakruz, da eskolan, kolegizun, etxegen 3 urte egin duzen frantzesa. Eta gero, beste handik eta hurra, bigarren, segundo batxilertik zazpigarrena, ingelesa dana. Geixa esango zut, ingelesa ez asignatura modun. Itxegin duzen
zautzueten modun zelan enfokaute hauen ofizineta eta banku eta taulako gure batxiler gudinot, itxegen dutzen karta komerzialak eta be ingelesez, mekanografisi be ingelesez, eta, beti uste bate ingelesa. Ordune, Bilbora junitzenin, ikusi naban aukera bat, eineikela eskola de idioma zagun, residentzia baten nengun, da orteixek angoa maitxut gero, juten itzen eskola de idioma za, ingelesa itxa. Ingelesa ikesta, da gustora. Eta gero hortik aurra, zure hierbak izan da bintzen, nik zetotena, Berakruzeko irakasket. Gero... Bilboan ezazu residentzian egoten zinela? Residentzia baten. Eta aztean pasetzen? Azte guzti pasetzen abanan. Domekagabaz juten itzen, eta zapatu goxa arte. Ze barixekun berandu amaitzen duen, edo inoz barixekun etorren itzen. Baina gero domekan barri do. Juten itzen, da azte guzti bertan. Eta joan etorri zezua? Autobusez, orduan autobus hauen da. Gero ia Juanjo nobixo zan ez, Juanjo geruten inin kotxin, nozi behin. Peixotin? Peixotatzen? Peixota, ez erredozin pentsota orduan, eruten indule pentsetot, pentsetot, baina zarri askotan edo gehienetan autobusin, bai. Eta ze ikasgai zego esan magisteritza? Magisteritzan, gehien bat, nire atentzio dituzten, ze asko guztetaten mundu hori, ezagoten modun hizkuntzi azaparte, ingelesa azaparte, gehien bat hauen pedagogia da psikologia. Gero ekonomiak upe bai, gero logikamente ciencias de la educación, matematika gauzi, religioie, porque era un centro de monjas, teresianena eta holako zerak. Gehien bat umiei enfokaute. Gero nik edezir gimnasixit olako gauzak. Eta gero zuken behar izan zenuen sekzion femenina titulu? Hori behin behar izan aban. Ezakipak kontetako modun, bakizu egaitxik, zenik egin aban gane-ganetik. Ez zen eskatu gauza hundik, bakarrik ezan, bihar bat eitxi, olako muñekito batzuentza jantzixek eta gauzit deni, olako gauzetan izena beti oso txarra josten. Nola neuken aizta bat ere jostenek izena, barek egioztezan da presentauna ban, zaurin zala pentsa dut. Hoxe biharroide gero egioztezan onako pregunta batzuk, listo. Baina ez dakit olan, zehazki esan izen eure favoritu. Orduan, ni favoritu esana, burra utxot. Honek Mari Carmen berekuak ezaskun bera gazte izen egon zala, bete, hoxe... Ez, nik ez naban hile betek. Niri izen zan eskola barrun, ez naban hile betek, ez. Eta gero nuna zizinen klasetan? Gero esaten egona zena, zer dan, egoeri gaur eguneku izen edo lehenako izen, amaitxun nabanako magisteritza, 3 urteku, praktika behin midizin bitxartin, baina magisteritza amaitxun nabanako, maietzin deitxute neukien, deitxu osten, juneitxine biharra, Elgoibarko ikastola bata. Bebai, ondarruko zeretik, txominagirretik. Eta gero, neukik ezin abalekutik, Berakruztik, Markinetik. Nik logikamente, haintxe gunitzen betit, Berakruzen aukeratu naban. Eta ja, ordutik? Haintxego bileuna. 52 urte inde gero, da oso pozik. Zer neure mundu izen da. Nik asko disfrutagot irakaskuntza, baina asko areketa, gauza bat izango zut, areketa zeraz izan arte. Jamale la iso, eta laku de plata, eta horrek azizini. Esan otzan zuzendari xai, Amparo Kareagai. Amparo hoxe ez da nire biharran, nire mundu izen da umikin kontaktu. Alik eta gana urbile haue. Eta hau dana reduzitzi papeleo bata eta epe baten barrun bete bierre gauzak seguneroku. Bete bierre zeten duen, da haitxen ez pasan, segaitxik ez, gauza raro batzu. Amparo izaten otzan, untxe arte Amparo, izena erdera zan da, la más feliz, neure biharrin, zema bider zatozten niri Juanjo, eltzezan iraile ez da biharrin hasi bier da.
ni oso posik hasi binabalako agostuan azkenetan da. Juanjo, kesatu zen, zuk Andrea, ordaindu emizeunke biharra jutearen kobrau barik. Osea, oso guztura, nik asko disfrutu got irakaskuntzan. Izen da, naure bizitzi, da itzela, da beti esaten dut, barrido jaixoko baniz, ni irakasli zen, bueno, andereinu kasu honetan. Edo bestelan hizkuntzak ikesi, eta honan izaten da, eventuk eta preparetit olako ze hizkuntzape asko guztetatez, asko. Da gauzak organizetit, baina lehenengo, esango bale euskide, ze hartu izu irakaskuntza, zin lugarra dudaz, pentsa izu, beki emon da bialdu nindune maestri, harritxuko, Maripaz Pescador, nik gero araz eskribitzen jarraitxuna banda gogoratzena, magisteritza aukeratu nabanin da ja magisteritza azan inoiela, idatzi notzan karta bat, esaten, berak emozten aukeriai esker, zelan ja magisteritza itxan oien, da zera, segixen tatxe guztien, pintxosten kartan. Peni duketa isek artistotela, nintoketan, baina kartan pintxosten, vas a elegir la profesión más ingrata de tu vida. Txika, ni haren ganetipe, nik irakasli naban izen, Gero, hain zuzen gana esan gertau, nire amak eta dilurreuken modun, Zamora edo Urrina bihaldun, ja beste egoera batzan. Deitxuzten ezatotzut iruleko horretatik, markineko aukeratu naban, gero markinen ni nahi naban aldala 8 urteko umi, geixen guztetatez. Gero egiz esan, 52 urtetan, danetai guko bitxuaz, baina urte geixenetan, emozten, aukeri, 3. da 4. mailan egoteko. Ni disfruto got, enaban pentsetan nore unik ezinik. Asko disfruto got, asko. Bai. Rebelde txubi gongo zintarte nima, baina... Rebelde txubi gongo zintarte ematen batzu, baina... Bai, egote ezin, baina... Honak ordeten di, zein oze, ikusten abenin markinen da. Pili, zelan da, Pili... Da igule zatozte. Bai, Pili, zuke pini zozten kastigute, baina hon konturetzena merezine bala, zatozte. Da, karo, gero konturetzen. Da gana nik beti izatot. Zigurrak eta ipintxetik, desprezioaz ipini edo, kariño pixkataz, zertu, irakaslik badaki, batzuk, ze gaitxik ezatzazun hori, Zoak, Zerrendatu zein gezede batzuk, zigorrak, zeuke eukibazten duzen... Umi ipintxen otzu ezan, zigorrak, zoza itxik, lehenago zen gauza tipiko bat, kalajuti. Igul, inigo, igul zeu izta, esan da zana, ego zeitxe ba formal, eizu bazaki zer da beste etxintxe. Inigo, urten kanpa. Eta, pentsetosun informal egoti, etorri barrure. Hori behin, nik enotzen esaten, ez hartu geixa, urten kanpa. Formal egoti pentsetosunin, urten kanpa, etorri barrure. Da, igul pare bat meniture. Ediatit, andereño sartu neike, formal egon gozata, bai. Listo. Lagaten otzen. Hori izan, bat. Rebeldetxuek edo tonto plantete mazin ze, urte banine, zereko gerrik, Kroazia urte doze, Jugoslavin, zue jakin gozue, gaztetxu zarie baina, Jugoslavu etorri zin markina. Eta asko eta asko, Berakruzea torri zin, klaro, ezek isen, zebe, euren hizkuntzi bakarrik, eta tokau baten mutiko bat, izen da guzti, markinen da ondio, Eta, oso, klaro, pentsau, gerrian egoera batetik etorren. Amaz etorri zen, baina haitxegan erazateben militarra etezan. Han, eta, ez hozten zer ulertzen, neupez berai, zerotik azibik endun, eta zera gauz izan, plastika haitxeko orduan, ze badakizu, horre irute laugarren mailan, oindaz gauza zehaztutu baina orduan, asignatura danak emote zen duzen. Da plastika haitxeko orduan, beti esatozten no, ta no. Da nik esaten otzan zu, hori ez da hizkuntza bat, eta bestien modunen bizu. Egun baten behak ordetena, hartu plastilini, da arpetxi ziar botazten. Da, orduan bai, zuk inigo zauzune, orduan nintzen, altzau nintzen, beste batei laguntzen, altzau nintzen,
Kolpenotzan, jo, sekulo bez, Dios me libre, lehena jole egin, baina pentseu bez. Kolpenotzan honetaixik, zorbaldetatik. Da zenontzan behitxu neuri. Barri doingo zu hori, da ikusten aban umi, una cosa dardariaz. Barri doingo zu, vas a hacer de nuevo. Una cosa dalako baten. Baina respetu toketetzen nire bizitzen duen. Bai, berri horrepin bizen duen. Eta gero, beste zigor bat, lo típico de siempre. Zoze kopixeti, baina niri ez gaten guztetan, zati, kopixegu egun bider, no volveré a hablar, o no voy a... Nik hori badin eixi izeten aban, zoze barneratu deixen. Adibidez, bai, ingeleseko vokabularitxu, ingeleseko klasin bazan, matematikan bazan, igul tabli, esaten otzen betxu. Bizerko, edo urrengo hau asignaturi autoketa atzunako, ekarriko oztezu honetxen beste biderko pixaute. Ekartozten. Olako zigorra gaixen bat. Eta ze umi zinenin berritxuko eskolan, zelako zigorrak dugu esan? Esaten dabe gogorra, eta egiz esan, nik ezautu ote maistri, lehena maistri izen da, joten, da paliza onan eskukipinite bla emoten, da olako zigorrak ikusioan nauk, ez dut dauki olako ike, baina olako zigorrak ikusioan, de pegar esan gau, eta inoz personiai falteti bebai. Hori be oso gogorra da, da gero kopixeti nik edezir. Osa, kopixeti ekiz biderrez ez zer, bai. Bestera bat eguzena irakaskuntzita, ez atotzut leire, ni hasi nitzen ninbe, el año 74, pentseu noz, hasi nitzen ninde, da gero arrazkeru hau abe, gureso batzuk gerretzena. Pili, ni gurezukin bego zopozik ona, hori begixe. Gero aldatu zan pixkat gauzi, baina ja, sartu ginenin beste ritmo baten, edo zen gau gina. Ostontzin, gurezukin be hartu emonona beti, zegaitxik, beti hauna junga zelako, baina gurezuk alanda guzti be. Pili, ondo porteten espada, emone, neure permisu dukezu, emon bilurri barik. Gezaten otuan, ez, zeuride eta zeuk emoni bozu etxin. Nik bezera bat jokatuko. Eta hori? Eta klasin zelan berritxuko eskolan, zelan berriz ez zenuten berba? Erderaz, matxi. Erderaz enbiarzeten duen, da lehenengo plantau hor plazan, da Cara el Sol kantau, eta gero plantau hilada, da barrure. Bai. Hori egunero? Ni bai ezpentzetot. Piskate difuminaute dauket, baina bai ezpentzetot. Da gero, amengo eskolako akordeten atzena beste gauza poli bat izatezen, klaro, kostura eta bemote ben, baina maietzin de, hartu eine ramotxuk, eta con flores a Maria, bilanzigu kantau ama Virginia, aite, olako getxen duzen amen eskolan. Bai. Asignatura bete ditzen semanatute edo... Ez, esan liburu handi bat. Hore lehengun ondio berai behire honi zen internetin. Bueno, liburu bat derak auken, baina, bordun, are jarraizik, klar, bakizu zer, eskola unitari xuzin, bakizu ezuek hori. Zer dan unitari xute, klaro, hasi, 6-7 urtetik, da aurrera, maistra bardinaz, da orduan oso gatsa zan. Eta hor liburun ze asignatura behar? Badan haute zan, matematika, erliginoie, lengua, hizkuntza igez, geografia, amaiketxo Espainiko mapa inaban, Santa Maria Madre de Dios, pilo bat mapa, provintzitsak epini bizile ez zeiza, doin beste jakin bahen du, rojo y amarillo pintxeute gauko bat, bueno, lehenako gauzak, punto. Eta karo, dana erderaz. Enitzen txarto, ez ginen txarto moldau, ez? Ni pentsat hori gure amanda zerin igul gehitxuan, nik ez dauket nire aizteite, be? Nire aiztan hauzi xauei, entzuteko zerik holan txarto moldau zinik ezke erdera. Igul zartuko endune, erderak adan bat, etorriaki edo lakuk igul, baina ez da pentsetan, ez dauket rekuerdo hori. Eta euskera zinezkero berba? Diru eskola erun biarrizete esan, ez esan zemat, da badakit, hoxe, erderaz berba izu, que fuerte era aquello. Erderaz berba izu, bixer, nik ze txori txiki, ez da izar zen, hartute erun bizendun eskola. Hori zeinek iposatzen anteio? Bai, maistrik, bai. Claro, eta diru hori etxin eskatu bide.
Bai. Baina ni pentsetzen dut Leire eta Inigo, hori geisha etezan gure denporan baino aurrerako eretan, Neure ustez, Apur bat, deskribatu zeuen eskoli, nun zeuen zarreri... Zein eskola, hemen Berritxokun? Bai. Zarreri eguen, udaletxe zarra, bota ben ba, hemen udaletxe bat, hemen oine... Barko bigetu izena. Aixe zan gure zarreri, plazan lehenengo hiladan plantete ginen, eta mutilek, Don Emilio zan zereko otxandixoko maixo txikitsu bat. Mutilek jute zin Don Emilio gazara, da neska jute ginen, Señorita Maripazeaz, hiladan danok. Gero haure nozi bengatzezin, kanpun berbetan, maixute maiztri. Da, gaur erremerizatxuk itxen duzunan, oin, ikusten dunin betorrela, danok harineua gaur elekuta zera baino, umien izekeri hori beti pasau da. Separe baten eskarta mutil? Bai, gela, eskola baten, hauen erdixen egun ati, udaletxera eta igote zana. Eta, honeta planteute, erdixen udaletxera jute zanati, eskerreta, las chicas, eskumeta, los chicos. Eta gero gela barru zelako zen? Bera, oso gogorra. Ni neuk, ez dauketolan recuerdo txarrik esaten danik, baina, zan la típica maestra de antes, da gero, inoz esaten duen, esken eskazarra zan da, hoxe gaitxipe esaten du, izaten eskazarra igul. Guri eskazarra betxantzeakun, baina igulogiko zion orduan, 40 urte, ezakit, zinek izu esan. Leon guzan, de Cisterna, Leon. Ni Leona junitzen baten gizona zondala 20 bat urte do. Enabanto bau. Ja galdute dugu, baina hilde behongo da, normala pentsetonik. Beran bide kontzien, horretik. Ez, errixek ez hautza Leona, Astorga, Cisterna, horre danok, da, hoxe pentsiona bania, Maripat da preguntaten, otzen bat eite besti eite eta enabanto bau. Eta neskak eta mutil separaute, baina gero adinen danak. Zelan adin? Adin danak, bai, pentso nire izan nausixek, neu, adin danok, nausixek, txekixek danok. Nausixek pixkat mutiletan batez beti inue, abuso itxe bela gaztikin, bakizu, palizi emon edo hau, edo moten mostezu hau, edo espostezu emoten edo, olako gauzak. Eta ezen bazineten klasen? Ezin egizu esan Leire. Igual ezatotzu 40, eginen 50, edo 50, ezin egizu esan. Ezatotzu, urrinin gatzeate, eta indi rekuerdo zerak borretan lagaitxuaz, bizitzan. Eta uniformeik edo bazonkien? Hemen ez, itxein bati dinot, eta ez dakit zelako bati Leire. Ez dakit. Itxetik erotu zenuten bat da? Bai, ez pentsetotena, gogoratzen hoxe. Neixan hauan, Ama Fernande galdetu ban, otzan zare jakingo ban, hainbeste alaba zema bata preparo bizitzun. Markinen bai, badakit, baina eta kordetan hemengo. Markinen uniforme izan ken? Bai, uniforme urdine, unan pitxi urdin bat, marinera alkondara zurixe, da korbati urdine eta zurixe. Gero, kaltzetin motxak eta zapatongo marro batzuk, eta negu bazan, leotardo gorartekuk, eta zera, da gero, guante zurixek, zebakizu, lehena monjen, zera zerzan, da, lixajuteko, edo ospakizun bat madre superiori etorrela eta olako eta zini, guante zurixek, mantilla zurixek, eta planteo bizen de ceremonia. Da hori bai, da, ondo zain dute, primera pozizion, segunda pozizion, da, olako goizak. Lehenako gauzak, baina bai uniforme gaunken, bai. Eta zelan jote zinen markina? Autobusez. Goxoko zazpiretan ama deitzu zen. Pilar, jaiki, eskolia zezan, 8 txardiztan. Autobusez juten itzen, gero bertan bazkaltzen aban, media pension, interna hue bebauenan. Nik unitzen din, mile ginen zerin. Markinen, kolegizun, bai. Bilbotik eta internak eta bai. Da orduan, ni nitzen media pensionista. Da orduan, juten nitzen, errekreorako amake pintxosten zoze jaten aban, gero bazkaldu bertan, guztau, zinez guztau, eta derri hor jamizen duen ganera, Zehatzin plantetezin monjak, eta, gogoratzen baten, oixedoko eta rekuerdo bat, zera,
dana zuritxu izen du tenedoraz da kutxiluaz. Madari batek harri ozen, gatxo esana zuritzi. Hazen nintzen zuritzen, da atzin besti bizteiken du barik maixen. Da zinaban da, salto ez dozte baixen beran abituan azpire, ni pasunaban rato. Mucho cuidado, señorita Pilar, mucho, con un despotismo, me dijo. Olako goizak. Da gero amaitzen gendunin, pentseu ze epoka zan, amaitzen gendunin, zeiretan, eskoli, beti etxera orduko, bertan monjen elixan, hauen errezeixu eta mesi. Da ez izenken galdu, da gero etxea. Da nik baten, pixkat buruji zenitzen, baten, neuken gogik, elixako. Da zerrein aban, urten, ze hauen sarrerako bate bat, gu sartze ginen bertan eskoletatik, bertan zentrutik, baina gero kanpa zuen, badakizu, Mercedeko elixin undugun ati, handi kanpa. Zelako zuerte txarra nun ikusten eitxu monja batek. Ariaring bialduan beste bat, da juteko berana. Hoxe lanpari bino zuri xeua, junintzen, da hoxe zazten bakarrik. Mañana no vengas a clase. Que vengan tus padres a hablar conmigo. Segaitxik da lixatik eskapetearren. Orduan bai gure zu gaukitxe bene, zezan gau. Nauzizek ezate bene kasu eitxi edo. Ze gogoratzena, afaldu eta juzena banein, pentsa da ni zelan esan bihotzeta hau aitxeita mai. Segurin nik azparrenin, normala, afaltzen duen danok, da gero humilota eta aitxeta magatze zinean auren, azkenengo gauzak eitzen. Eta, igoen duen indano gora, akortenan eskilagoako itxik, aitxa, ama, eta amak hausizatzen aitxai, ze paseten ez da. Zer, torri bera, esan otzenin, akordetean zelako somanti hartu naban. Da ze gaitxik da, ez ka horta izin gauzak, militarra laintxeik, baina ba... Hormuntzazo izan, akoratu lotute duen. Bai. Ezan guztezu, ze obligatorixo, ze ikusi euken, amaitxute gero danok errezaixure, da gero, baina areta izi izen da. Allí donde estás, haz lo que te manden, esatozkoen guri. Horna beti ataldero eguen errezaixutan ezi. Bai. Goxitan ez. Ez, goxetan ez. Eta berritxun kunbio bizate zenuten, eskola orduko... Ez, eskola orduko ez, baina lehengo barixekuetan da, hau esan X fetxaz berritxun, juten ginena be bai, Elixa, bai. Bai, ze beste batzuk ezauzkue. Bai. Eskola zartu horreti behatzizetan mesetan. Berritxun? Ileko lehengo barixeku... Bai, olakoetan bai, baina gunero ez, bai, hor erretzu edukezu, bai. Eta... Bai, zeintzu zin zuen jolazak? Zetan jolazak zineten? Hemen berritxun? Asko txapak bota horan behien da txapaka. Gu txapaka daitzen zen. Soka saltun, oin beste kotxe zegoen da urten kaminora. Gero beste gauza bat, itxoin leire. Hor beste eskolan begun ginen, Ahora se me va refrescando la memoria. Oin bada jubileuen etxi. Hor be auki gendun guk eskoli, Horra zizinen orduan? Bai. Da, ze akordeten aurteten duen errekreora, da hortxe itarri soziadaidan neparin, hortxe, soka saltu de alkarra trapetan, da horlako jokuk etxen duzen, bai. Da kantoketa dozelan da izan, bakotxa kanto baten plantau, da gero urtete zen duen bestika kantoiek entzatzen, horlako jokuk. Eta orduan horra zizinen eskolan, akordatez ezamatuzte hongo zinen jubilauetako hor? Ez duket ideari, pontxe ez hau zunin, derrepente torriate, aixe kaminu burure eta oxe etxek akorduna. Gero ja barrire aldatu zinetan. Bai. Eurek maixu eta maestri nun zizin? Zerin, justo hortxe oini musika eskoli eta horreuen etxe bat. Eta behien eskoli, horreuen etxe bat, eta hor bizi izan eustakia espila. Haue gotzone espilan da iseko bat. Bizi izan, gizon bat atzo,
kon Valentin Kortajarena. Bueno, gauzi da, hauren etxin eguna popilo modun. Eta ni pentseto Don Emilio, zentralin bizietezan, zentrala bakizule, nor, Mari Carmen dagarin bizitzi eguen, hortxe bizietezan. Mari Paz bakit bentsetan txe bizizana. Eta eskolan solfeu, antzerkixe, ikasten zen duten berritxu? Ez kantapai pilo bat, baina solfeu eta markina artez, ez? Ez dugu behintzen nik memoritxek, Aziko mosatzute modun bilanzikuk eta olako ikesten dutxela eta kantapai gul kanteuko enduneko, ama Virginianak eta hori, baina ez dugu eta olako rekuerdoek. Antzerkirik eitxezan? Ez, nire ertzerin ez behintzat, nire rekuerdun ez behintzat. Igu lehin gozane, baina barri du esan bitzuet pixkat morraute dugu, urte asko bebadi. Eta markinen solfeu bai ikasten? Bai, markinen bai solfeu, ba pebez gaten guztetan. Aprobaba por los pelos, ba pebez. Niri beti guztu izate kanteti, baina de oído. Kantite dantzi asko guztu bate, baina belarri xas hori doremizazol da, klaro. Ba, ikesin bizentun, eta segun ze partitura pintxotzuen flauti asko bebai, eta holako gauzak. Ja. Eta eskuntzian ingurun gabiz horretan, baina askotan astu etxeko eskuntzi bebai. Bai. Etxin zuek ze eskuntza? Euskera bakarrik. Orduan euskera bakarrik, eta geisha zeuen. Karo, zu danok behin neskak izen zen. Bai. Orduan igual ez izuen konparaziorik neska eta mutil. Claro. Ez. Gurin euskera zetxezan. Eta zer biak egiten duten etxin? Etxin, betxu, porru garbitxu, plazaruteko etxek, anazka baten, pilo bat porru garbitxu, beixek zaindu, gero etxeko norberan kuartu tolako gauzatxuk, horrek irugu gauzu bintzet gogunduko, gero garbitzi, edo eskatza garbitxu, horre da, keinen bizen duzen, baina porru garbitzi eta beixek zaintzite, akordetate, egin girri gizete gendule, eta niri guztau eskolatik urteten abanin hemen berritxun, lagunekin ibiltzi, uminitzen lagunekin ibiltzi da, haitxek eta amak esatu zen, bakizu eskolatik urtentakun, etorri bizune beixe zaintza. Beixe zaintzi zer esan, haintxe zerane kanposantu azpixen dauen zailen beratxua. Niri bai izaten aban, baina eskolatik urteten aban, da niri astu itxaten, edo laga itxen aban azten. Eta ari lagunekin. Pentsau, inusentetxu izenen bida. Nau jakin, etxajun, da palizi ezpazan kastigu ezpazan palizi naugena. Eta ari geli xostin zier da lagunekin, klau, beste dana kaleku zin, hauen maita badeaneku begoini panaderixaku, horre da. Eta ari eitxen aban, artidegun lekotik eta San Kristixakoa eta pentsaurik enin duela ikusiko makurtute pasau eta segin euk jolasten. Etxakunde somanti nauken, baina era lokabia. Ezazu somanti edo zigorrak? Bai. Etxeko zigorrak, akordatzen? Etxeko zigorrak, gehiago bat izetezan, ez urteti. Igul zoze guztete matzun, igul nun jaixi hauen, edo zoz. Zu ez oiez, haitxek batez be, zu ez oiez, Fernanda, hau ez doi, obedecer. Haitxek eixa impusatu lan etxin? Ordeni haitxek eixa mote ban. Amak gauza bat auken ona, akatabala orden, iban hauna, hori importanti de, bikote baten, gure zuei beskolan, umik euken itxunik beti esaten zen mesedez, nik ezautena, amak esaten botza, unan izen bidabela edo haitxek, bestik ez daixela bikotik kontra egin, zeia autoridadia purtzen ga. Da, hori gurin haitxe eta amangan beti gutxi oze, detaile bat esango zut. Igul, epini zigor bat ez da, eta heldu momentut ez zuk igul nahi, da igul eskola orduko. Amanik, ez du nahi etxa etorriain, igual, ez egunin beste biharrik eta gatu zein kerin ez da, gehitxua. Bixer, zuetorko za eskolati segixen, igul biharrik egon ez da, baina, eta, eltzezan momentu da, ama geratzen edo jolazten, ama sekulo esotzen izango bai. Haitxei eskatu, haitxei izan, iban hauna. Hori oso importanti betxandu izegate, beti neure gura zuen aldetik, da ni pentsetot, einbiden gauza badala.
Eta amaitzeko transmisio jaso izuzu etxetik otxurak, kantak, elezarrak... Kanta bai, segurin ama oso kantarixa izen da, gaur egun be bai. Amak eta nino zibein kantetzen dugu, Elisako kanta batez be, bueno, duo, biltxega, 97 años, Eta, kantak, bai, baina oitxurak, teizeri deitzotazu oitxuri edo, bueno, ez teize. Oitxura zaharrak, ez dakit, hori azkenin generazioetatik etxin jaso izan gauzak. Ez, gogoratzen zena da hori bai, gurine, aitxitxa, nire aitxan aitxe, azerrezen bizi zen zan, gu nahiko nauzi izet arte. Pentsaizu, ni magisteritza eitxa junitzen egin be, bizi zan ondino. Nire aitxitxantzat, gure zuentzat zezan ipez, lehenengo zan, gure zuentzat beti zen da, lehenengo ikesi da gero gerokoko. Eskolatiba zan be bai, deberi bau zan zen, lehenengo ikesi. Da gero, da eskoli biharra gaitxi galtzi, pentsau ez. Nahitxe solun biharrazko gon. Eta gogoratzena, etorten izenin Bilbotipe, ja, motxilik kargaute, deberez kargaute igul, aitxitxak, gure zubek izen, ingo nabana, baina aitxitxak beti lehenengo guz. Da, zer daukezu ikesteko, zein biozu, nahi zutezan, horretan gurina aitxitxak bezan, guztetakona, ikesi daigule, baina horraz aparte, kontu legu bai, gerrateko denporak eta esati dugu izteakoan da, horako guzatxuk, rekordonak. Bai, gero igual amikatez salto izo, igual, puntu hostelanak eta inizin dozuz, hautu izin dozu hori etxin, kezi izin dozu? Ez. Bakizu puntu nire aizta batek, eta bakizu zer, gaur egun be inigo esaten dut, me gustaría que me gustase, beti esatot. Baina josti, kontuz, botoie josti bada, dobladili josti bada, olako gauza simplik bai. Baina lehena eskoletan, pentsatote mentxebe bai, da markinez esan ipez, emototzuen trapo bat, nahi bizen duen, bainiki, punto kursea, hainbeste gauza. Bueno, horre gauza simpletxu gaitzen itxu, baina beste komplikautxu guzinin, nik terei. Ez da, bare gehitxosten da, beste lagunak esatozten. Zu berti, igerriko txuan dere inu... Sekulo esosten igerri, aprobetozten da ni aurra. Baina ez gati, gana txartu esan da, baina pentseteat, betxantzeate, ez gaten ez guztetan, denpori galtzi dala, pentsaizu. Da nini isa autor denporan, edo irakurten egon, edo speaking nahi dana, beste edo zerrein, speaking English zataguna, bai. Bai. Oso ondo. Bueno, enduzu, bai, ez dakit, bedorren bizitzian ingurun izargatuak galdetzeko. Ez esatotzu, bauxe, 12 urte arte hor, eta gero 52 urte jutxua zela biharri, 60 urtaz kontrato releboia mozten, ez osten ja penaik emoten, niri aiztak ezatozten da Juan Jope bai. Zau izen zarinaz, desietan za eskoli lagateko, eskoli irakaskuntzi. Bai, ze gero ganera, tercero eta kuarto okitxetik, gauzak aldatzen jusinin, azken erutz, haindu osten, 2 urte tardiko umiengandik, umietatik, 2 urteko eta arte, ingelesa bakarrik emoti. 2 urte tardikukin, no gut, ez ondo, ez da? Baina, bueno, ez dozuen entenditzen, baina itxetzen duzu. Baina arek 12 are manejetik ez zegoen. Da hori bino txarra izen zan geroia kontrato relebuna zinitzen nin, urte bizen zindana beha, edo hiru, orduan ingelesa barik, nok eskatu naban, erliginoie. Baina erliginoie be, pentsau da, de hortakoi, 12 urteko. Kuestionetozten dana, da normala ganera kuestioneti. Da utxetxe dinotzuta, azken erut, entre que había mucho protokolo, bakizu, papeleu, naku, alaku. Bai, beste era bat, nire guztu izate beti, el kontakto... Zuzeneko harremana, zuzeneko irakasko... Hoxe da politxe, umikin. Zoak, da empatizeo pixkata urekin gana.
Eskerrik asko, Pilar, suerti, zuri gustatzen... Bai, eta esatzuetena, bolberia, asko guztu izate. Bai. Eskerrik asko. Bai, zeui mil esker, Mikrofonoak emiko esker. Zeui beran, ze pile bat biar ditxosu, nire goikola oso, ikusten ezan biarragan asko, azpitsi dugu, ez da? Gero, ia, gero hori pixkala atoskun.